Kaixo, bideo honetan ikusiko ditugu hiru elementu, kromoa, manganeso eta nitrogenoa, bereziak direla, besteekin alderatuz, oksidazio zenbakien taulan begiratzen bauzue, bai ikusi daiteke zelan hauetan agertzen diren zenbaki gehiago bestetan baino, normalen agertzen da, ez dakit, berriloren kasuan, balentzia +1, baina kromoaren kasuan ikusten da zelan alde batetik dituen +2, +3, eta gero beste batzuetan +6. Zein da kontua, kromoa izatez metala da, eta bere balentziak +2 eta +3 dira metala direnean, baina jokatu dezake ez metal bezala, eta ez metal bezala aritzen denean bere balentzia +6 izango litzateke. Orduan sor daitezke konposatu ezberdinak. Ikusiko dugu zer gertatzen den kromoa oxigenoarekin batzen denean sortzen diren konposatu ezberdinak. Kasu honetan, +2 eta +3 erabiltzen direnean oxidoak izango dira, baina +6 erabiltzen duenean anhidridoa. Bale, joango gara baraman ikusten. Kasu honetan, alboan jarriko dugu kasu bakoitzean zein den erabiltzen duen oksidazio zenbakia. Honetan dago +2 erabiltzen, honetan +3 eta honetan +6. Goratu hori kalkulatzeko, eramaten ditugula zenbakia gora, eta oxigenoak 2 izan behar duenez, hau litzateke hemen agertzen den zenbakia. Modu berdinen zenbakia hauek gora eramaten ditugunean, hemen 2, 3 ja, 2 bat daukagunez, 3 izango da kromoaren oksidazio zenbakia, eta honetan berdina zenbakia gora hemen 1, 3, 2 bat izan behar dugunez, 2 derbi egin behar ditugu biak, beraz 6 bat izango genuke hemen. Sistematikoan izendatzeko hori guztia berdin zaigu, bakarrik erakuri behar dugu. Kromo monoxidoa edo kromo oxidoa, bale? Mono hautazkoa delako, gero kasunetan dikromo trioxidoa eta kromo trioxidoa. Hemen aldatzen den bakarra da, hemen dikromoa dela eta hemen kromoa. Estokera pasatzen gara. Balentzia bat baino gehiago daukanez, parentesia jarri behar ditugu eta erdian jarri barreko zenbakia darabiltzen duen oksidazio zenbakia 2, 3 eta 6. Izatez, metalak eta ez metalak ezberdinak balira funtzionatzen dute. Orduan batek pentsa zezakeen. Bale, honetan bi balentzia ditugu, beraz parentesia jarri behar ditugu, baina kasu honetan zergaitik jarri behar dugu parentesia balentzia bakarra dagunean. Izatez jartzen delako, baina fijatzen bazarete, nola hemen bukaeran oxido hitza agertzen den hiruretan, hemen jarrikoz bagenu kromo parentesirik gabe oxidoa, ez genuke jakingo +6, +2, +3 erabiltzen egon ginateken, beraz jartzen diogu parentesia naiz eta ez metal bezala balentzia bakarra izan. Pentsatu behar ditugu gehiago ditugula. Baina, aldiz, tradizionalean, alde batetik +2, +3 txikienari oso eta handienari iko, beraz oxido kromosoa eta oxido kromikoa, baina +6 daukagunez, balentzia bakarra denez, iko jarriko diogu, beraz da, anhidrido kromikoa. Ez metal bezala eritzen denez, oxido izan beharrean anhidrido izango da, eta balentzia bakarra daukanez izango da, iko. Beraz, hemen dauzkagu oxido metalikoak. Oxido metalikoekin ezin dira azidoak sortu, baina anhidridoekin bai. Kromoak 6 balentzia erabiltzen duenean ez metal bezala, anhidrido kromikoa dela ikusi dugu. Batzen badiogu ur molekula bat, gertzen zaigu HB, hemengoa, gehi CR, gehi O lau. Ezin dugu simplifikatu, kromoak ez daukalako hemen zenbaki bikoiti bat. Orduan, hau guztia izango da azido kromikoa. Goratu, bestela ikusi bideoa, oxoazidoen kasuan, azkenean, anhidrido kromikoari ura batzen diogunean, anhidrido hitza azidoarekin aldatu eta azido kromikoa lortzen dugu. Beraz, azido kromikoa. Eta hau da kromoarekin lortu daiteken azido bakarra. Eta honetan ez gara gehiagi sartuko, gero beste bideoren bat egingo dugu gatziruturrak azaltzen, baina bi hau gora igotzen badut, baina ez bakarrik oxigenari baizik eta kromo O-lau taldeari, hemen ikusten dugu bezala, kromo O-lau parentesi artean jartzen dugu eta zenbaki hau gora igotzen dugunean zenbaki negatiboarekin, lortzen duguna izango da anioi bat gero gatzirutarrak ikusterakoan baliagarri izango dena. Beraz, azido hitza kentzen dugu eta iko hitza ato bihurtzen dugu, beraz izango dugu kromatoa. Honi ditzen zaio kromatoa, eta ikusiko dugu ondoren zertarako balio duen. Modu berdinean manganesoarekin zenbaki batzuekin, oksidazio zenbaki batzuekin metal bezala arituko da, eta beste batzuekin ez metal bezala. Zenbaki hauekin lor daitezken oxido eta anhidridoak ezberdinak hauek dira. +2 eta +3 erabiltzen direnean lortuko direna oxidoak izango dira, +4, +6 eta 7rekin lortuko dira anhidridoak. Ez goaz ikustera, baina zenbakia gora eginez eta oxigenoaren kasuan 2 bat lortuz, ikusiko duzue manganesoak erabiltzen dituen oksidazio zenbakiak kasu bakoitzan hauek direla. Ikusiko dugu zelan izendatzen diren sistematikoan, estok eta tradizionalean. Eta hemen ditu aukera guztiak. Sistematikoan goaz begiratzera, neko erraza delako, estok kasuan guztietan parentesia jartzen dugu eta parentesi barruan kasu bakoitzen erabiltzen duen oksidazio zenbakia, 2, 3, lau, 6, 7. Kasu honetan balentzia bat baino gehiago daukanez ez dago arazorik, badakigu zuzenean parentesia jarri behar ditugula. Eta tradizionalean, lehenengo biak, +2 eta +3 erabiltzen dutenak oxidoak izango dira, bi balentzia daudenez
txikiena oso eta handiena iko, eta hemen 3 izan da, logika honi izango litzateke izatea hipo oso, oso eta iko, baina ikusten dugunez, hipo oso ez da agertzen da oso, gero iko eta gero periko. Hori da manganesoa daukan berezitasun bat. 3 balentzia izan da, ez du errespetatzen hipo oso iko araua, baizik eta txikena da oso iko eta periko, eta hipo oso hemen ez zaigu agertzen. Hori da gogoratu behar duzuen zerbait, manganesoaren kasuan ez metalak sortzen direnean. Anhidrido permanganiko hitza nahiko ezaguna da, askotan erabiltzen delako, beraz hori. Permanganikoa goratzen bauzuek, hartuko zarete aldaketa hau ez bada egiten, periko ez litzatekela inoiz agertuko, orduan hori, permanganiko bururan izan, eta hipomanganosoa kendu burutik esan hori ez dela existitzen. Hori ikusiko dugu, anhidridoak ditugunean, zenolako azidoak lortuko dituzten ur molekula batzen zaionean, eta baita ikusiko dugu zenolako gatzirutarretan, zenolako anioiak sortzen dituzten. Fijatzen bagara 3 anhidridoetan, ur molekula batzen diogunean, kasu honetan lortzen dugu H2MnO3, anhidrido manganosoa zenez anhidrido hitza kendu eta azido manganosoa lortuko dugu. Bestaldetik honetan batzen dugu lortuko dugu azido manganikoa, eta honetan anhidrido permanganikotik lortuko dugu azido permanganikoa. Hemen ikusten duzuenez H2MnBO8 lortzen denez, simplifikatu egiten da, eta izatez hau da, lortzen den konposatua, hau da azido permanganikoa, hau ez. Eta lehen esan dugun ez gara gehiagiz hartuko, baina hau igotzen dugunean onagora, lortzen duguna da anioi bat gero oso erabilgarria izango zaiguna gatzirutarrekin, oso hitza ito bihurtzen da, eta lehen ikusi dugun bezala, iko ato bihurtzen da. Hori bakarrik oso ito bihurtzen da, beti, eta iko beti ato bihurtzen da kasu honetan. Eta honetan nola daukagun permanganiko, iko ato bihurtzen da, eta lortzen dugu permanganatoa. Beranduago erabiliko duguna. Eta ikusi ditugu kromo eta manganisoa, eta bagoaz bukatzera nitrogenoarekin. Nitrogenoarekin antzerakoa pasatzen da, baina aldrebes. Nitrogeno izetez da ez metala, beraz, bere oxidazio zenbaki garrantzitsuenak edo lehenik jartzen dituguna +1, +3 eta +5 izango dira ez metal bezala aritzen denean, eta aldiz +2 eta +4 izango dira metal bezala aritzen denean, beraz, hauekin anhidridoak sortuko ditu, eta hauekin oxidoak. Horrelako zerbait geratuko litzateke, hemen dauzkagu sistematikoan, ez dago zer errorik, bakarrik komentatzea hemen, +1, +3 eta +5 agertzen denean ditugula hauek, +2 eta +4ekin hauek bi agertzen direla, baina +4ekin baita ere hau agertzen da, batzuetan ez delako deskomposatzen, eta horrelako konposatu bat sortzen da. Da nahiko berezia, izendatzen dugu bakarrik sistematiko, antinitrogeno tetraoxido, behaztetan ez ditugu izendatuko, simaz jakita, ez ditzen dela. Hemen estok bezala, balentzia bat baino gehiago dokartenez jartzen ditugu parentesi artean bere oxidazio zenbakiak, eta azkenik hemen 3 hauetan, +1, +3, +5, 3 balentzia ezberdin, txikiena hipo oso, erdikoa oso teiko, hiponitroso, nitroso eta nitrikoa, eta aldiz, +2 eta +4 bibalentzia direnez, txikiena oso eta handiena nitroso eta nitriko. Orain ikusiko dugu anhidridoekin lor daitezkeen azidoak. Hauek dira 3 anhidridoak, egiten dizkigunean ur molekulak ditu hauek, kasu honetan 3 simplifikatzen dira, HNO, HNO2 eta HNO3 direla azido hiponitrosoa, azido nitrosoa eta azido nitrikoa. Eta komentatu dugunez, hemen agertzen zenbakia beti bat denez, gorera materakoan, -1 eta -1, lortzen ditugun anioiak, ditzen dira hiponitritoa, nitritoa eta nitratoa. Erabiliko ditugunak geroago gatz hirutarretan.